zabiltza? Deskantzatzen. Joango algara esastira. Nena, mina, bidetik azten ditzen dut zer egitzen. Ederki. Aurre oso eskolako ere moa da. Hemen bilduko ditugu? Bai, oroitzapenak ona ditut gainera. Laikoak izan moldea, oain guazela unen gana. Kaixo neskak, kaixo. Izan izate. Hemen zaldiak ikusten. Zutoki polita ezta? Bai, oso toki polita da egia esan. Bai, ederra da familiarekin eta lagunekin etortzen mendi bueltak egitera. Beste toki polito batzuk ere baditugu. Ezagutu nahi? Bai, noski! Hau, positibo da. Antaturetan sistema ditugu? Bai! Udara naiz eta ondartiko egiten lekuak erditzen, zotara etortzen gara kezkatzen. Ura urte osoan otra dela, eta lekuan zer taldeak egiteko lekuara. Hortikan eta hortikan izan dut taldeak. Familia eta lagunekin etortzeko toki bikaina da. Amaiketako ere jarri izan dut.